Itzazu. Argiti pasaiazu. Maikideak agurtu eta denetan. Jajango eta. Bueno, egunon guztioi eta ongi etorriak. Lehenik eta behin, maikideak agurtu nahiko nituzke. Nire ondoan, Josin Azkue, Zizurkilgo Hernandorena Kulturelkarteko kide, Julian Arrastoa, elkarteko lehendakaria, eta nire ezkerraldean Marisol Iztueta eta Juanita Garmendia Pedro Mendizabal, Mendizabal. Garmendia. Pedro Mari Otoñaren familiako kideak ditugunak. Gaur egun berezia eta garrantzitsua da guretzat Pedro Mari Otoñaren hainbat eskuizkriburen doaintza hitzarmena sinatzeko bildu baikara hemen. Lehenik eta behin eta argazkilariek horrela eskatuta hitzarmena sinatuko deu, Julian eta nik neu, osea que aurrera Julian hiru alde, ¿no? Bueno, egun on berriro eta berriro ere eskerrik asko gure artean izateatik, eskerrik asko Juanita, eta eskerrik asko Marisol eta baita ere Julian eta Josin. Pedro Mari Otaño bere garairako bertsolari aurreratua izan zen. Bertsolari jantzia zen zizurkialdarra. Goi mailako literatura erdietsi zuen bere bertso sorten bitartez, garaiko bertsolariaren estereotipoa erabat hautsiz. Bertsogintzan bakarrik ez, euskal literaturan ere bere lekua du Otañok, eta benetan pozgarria da guretzat gaur hitzarmen honekin doaintza garrantzitsu hau jasotzea. Koldo Mitxelena Kulturuneak euskal letra eta hotxaren bilgune eta erreferentzia izan nahi du. Eta Pedro Mari Otañoren lanak noski bere lekua izan behar du bertan. Gisa horretako doaintzekin euskal literaturaren ondarea gero eta garrantzitsuagoa da, eta Foru Aldundiak bide honetatik jarraitu nahi du. Ateak zabalik izango ditugu beti, altxor hori gero eta garrantzitsuagoa izan dadin. Gaurko hitzarmen honekin, Antonio Zabalak egindako lana biribilduko da. 1983. urtean, Pedro Mari Otaño eta bere ingurunea publikatu zuen, bertan bere bizitza eta testuak jasotzen ziren, eta urte bete beranduago, 1984, bertso guztiak argitalpenean, Otañoren bertso guztiak jasotzen zituen liburua. Hark erakutsi zuen borondate bera izan du Hernandorena Kulturelkarteak, eta aurrerantzean erakunde honen eskuetan izango dute ikertzaileek dokumentazio guztia. Eskerrik asko beraz oinordeko behi eta Zizurkilgo Teodoro Hernandorena elkarteari bene-benetan. Hitzarmen hau gaur sinatzen da eta ez da kasualitatea, gaur euskeraren eguna da, eta Pedro Mari Otaño literatur gizona izateaz gain euskal zalea ere bazen. Euskal Herri eta Argentina artean joan etorrian ibili zen, inoiz bere euskal zaletasuna galdu gabe. Buenos Aireseko Laura Kuatetxean euskara irakasten aritu zen urte luzez Otaño, eta horren lekuko dira 1900 urtean 1971 bertso sortan zioen Argentinatik.
liburu eskurizki publikazio honetan ere jasotzen dira bere irakaskuntza edo klase horietan erabiltzen zituen ezarak. Gaur, euskaraz bizi nahi dut lelopean, gure hizkuntzaren nazioarteko eguna ospatzen dugu, eta sentimendu hori Otainok orduan ere bazuen. Bera hil eta 104 urte pasadiren honetan, nire egin nahiko nituzke orduan Otainok egindako hausnarketa batzuk. Amari izeneko bertso sortan hauxe zioen. Ez dugun nahi, bainere, zugandik aldegin, askok eginagatik hainbeste alegin. Hil artean euskeraz nahi dugu hitz egin, gure ama bakarrik gelditu ez dedin. Esan bezala gureak egiten ditugu hitz hauek, eta nire aldetik besterik ez, Josi Nazkuri pasako diot hitza, berak hobeto esplikatu izan. Bueno, labur. Ni uste gaur ziklo bat izten dela, Otainoren inguruntan, Zabalak, badakizue, Ikerne gaipatu duen bezala, Otainoren Biblia idatzi zuen, bitomo lodi ikote horietan. Eta hor, berak zioen ez, falta zizitzaion atal oso bat, eta zen Argentinako urteak. Berak zioen ez, ezin izan duzuen horri buruzko gauza hondik ikertu, eta hori etxita pixka bat uzten zien, bertakoi Argentinakoi uzten zien hori, utxune hori betetzea. Guk 2010-an Otainoren mendeurrena ospatzen genuenez, zizurkilen saiatu ginen, gure apaltasunean saiatu ginen gauza txugunak egiten, eta pare bat buelta beste aitzakia ziela eta izan genin, eman genituen Argentinara, eta han suerte izan genuen ustegabean ezautu genuen Pello Mario Otainoren biziri oindikan zegoen biloba, Susana Ardanaz Otaino txuri deitzen geriona. Beste hiloba bat ere bazen, Mexikon, da biek etorri ziren zizurkilera gero ospakizunetara. Baina, zentratu nahi de pixka bat txurien figuran, zeren, bera izan zen, justu Zabalaren erronka horri heldu ziona. Eta izan zen, Argentina, kuiti bera astindu zuena, etxeko kajoitxiki guztiak, oroimen guztiak, jendeak initzegin, eta da, poliki argitzen saiatu zena hango Otainoren bizimodua. Guri izugarri lagundu ziguna, txuri Ardanaz, Susana Ardanaz Otainok. Ara nola, azaldu ziren, manuskrito bat lehen dikan ezagutu genuena, libro atado, eta da, Pello Mario Otaino berak idazten zituen bere bertso kutxun guztiak, liburu batean, horregatik iraun dute. Eta bakarrik anusi irakoriko dut, berak idatzi zuena, ikusirikan ugaritu zen dihoazki dala lanak, eta aztutzen dirala noizbait iskribatzen ez diranak, liburu hontan jarri nahi ditut gogoratzen zaizkidanak, gaur edo bihar nire semeak ikasi ditzaten danak. Hau da liburuari izenburua. Hor jaso zituen bere bertso kutxun horiek nion bezala, eta horri esker iritsi zaizkigu gaur egun bertso dotore hori guztiak. Baina Otaino izan zen baita ere Ameriketan egontzen lehen euskara irakaslea. Eta aita Zabala oso ondo zioen bezala, pena da, gramatika bat izan bertzuen, seguru bazuela zerbait, baina nola ezten inon agertu gramatika hori, behar bat izango zen, baina galdutzat eman daiteke. Ara non guk, uste gabean, aurkitu genuen gramatika hori, txuriren eskutik, eta sekulako altxorra izan zen guretzat, baina bueno, horrela geratu zen asuntua. Tamalez, handikan denbora gutxira txuri hiltzen, Argentinan, eta gure sorpresarako ohar bat jaso genuen Argentinatikan, txuriren azken nahi izan zala, beraien altxor hori, manuskritoi guztiak, Hernandoren Kultura Elkartean eskura gera zitezela, gu jakingo genuela horiekin zeregin. Altxor hori eskutan, segitxuan jarri genien harmanetan etxe honekin, eta zehazki Francis Lopezekin, eta bere ala iritsi ginen zean adostasunez. Material horrek hemen Gipuzkoaren eskutan egon behartzuen, gainera nunda Donostian leku seguruan eta hain herri kutxun dotore politxa Otainorentzat.
Eta horrela izan da, gaur egun hemen gauden ekitaliontaren hori izan da, ba, ekitali formal hori, eskerrak emateko garaia da, eskerrak eman, bereziki eskerrak eman nahi dizkiogu hasi familiari, Otainoren familiari, eskerrak lagundu diguten guztiagatikan, bai hemengoak eta bai hangoak, eskerrak eman nahi dizkiogu Zizurkilko udalari eta Zizurkildarrei, eskerrak eman nahi dizkiogu etxeontako bereziki Francis Lopezi, eta bueno, ez esaten nuen bezala, guretzat zikloa dizten da, eta Matia Lori hemen geratuko da, etorkizunerako ikertzaile guztientzat. Marisol, Juanita? Zerbait esan nahi? Juanita, venga, animatu. Nik bakarrikan Aita Zabalaren esaldi bat irakorriko nuke, hauxe bakarrikan, Aita Zabala zioena. Euskera bizi bada, Otainoren bertsoak ere biziko dira. Eta hauek arnasik badute, gure hizkuntzak ere izango du. Venga, Juanita animatuko da. Bueno, ba, ez zizu apretu batzen ipiniko, lasai. Ba, orain zuen txanda, galderarik edo baldin badezuen. Ba, orain da momentua. Eta galderarik ez baldin badaude, ba... Guztiak. Gertatzen da, lau ataloietatikan bi, zehazki bi dira nolabait egileak bere eskuz idatzitakoak ez. Otainoren manuskritoak bi dira, zehazki, manuskritoak. Bai. Bada, el libro atado deitzen ziotena beraiek, eta da, Otainoren bertso bilduma, el libro atado zeren zinta batez, lotuta ukitzen zuten liburua. Eta bestia da, zeana, Katedra de Baskuentze deitzen ziona berak ez. Digitalean. Digitalizatuta da baita. Digitalean, egongo dira, edo nola... Bai. Ba, oso ondo, ba, eskerrik asko guzti etortzegatik eta beste bat arte. Oso ondo.